Ei! Hogeita bat mendeko emakume arrakastatua izan nahi duzu? Ei, bai, bai, zuri ari naiz. Ba, horretarako, zure elikadura zaindu beharko zenuke, eta 36 tailan mantendu. Beraz, oso gutxi jan behar duzu, ia izer. Umeak zaintzeaz aparte, etxea txukun mantentzea arduratu behar zea. Hau txakendu, janaria prestatu... Langile fina izan behar zera. Nagusiak esaten duen guztiari baiet esanez, aurka egin gabe, interesa azalduz. Zu baizu sexy. Horrela, bikotekidea aurkituko dizuzi. Joan zaitez egunero kiroldegira, zure gorputza lirain mantentzeko. Eta zureak erremediorik ez badu, estetizista bikaina daude, zure itxura edertzeko. Moda kontutan eguneratuta egon behar zea. Eta adi, ez ahaztu inoiz zurek takoidun zapatak. Neska, zetan zabiltza? Horrela etzain hori izango gure gizartian. Izango duzu motxarda itxurakin, neska sarre hauko zea. Ei, neska, zertan zabil? Entzun, neska, Oh, the passenger, how it rides. Oh, the passenger, he rides and he rides. Guk ere, garena izan nahi dugu. Gizarteontzako estereotipoek gibela erakutsiz. Ez dugu gogor itxurarik egin behar, norbait izan gaitezen. Nazkatuta gaude hitzatarrak erabili beharra, gure sentimenduak horma artean iskutatuz. Entzun, pentsatu, sentitu, hitz egin, bizi berbarik. He rides and he rides.